posible, garaipenak eskapo egin dizu, baina morroarekin sartuta bazaude ere helmugan, emaitza oso ona lortu duzu eta maila oso onak utzi duzu gaurko lasterketan. Nola junda? Bai, lasterketa oso ondo junda gaurkoa, hasiera batean pentsatzen genuen askarro jungo zala lasterketa, baina gero hasi geanean lasterketa konturatu gara garriak izango ziela subidak, eta lehenengo subida bastante lasai igo deu, eta pilotoia oso handia ginenez saiatu naiz aurrian jeisten, eta bukaeran pixkat askartu dut aurrena jeisteko, eta ritmoan jartzeko bajadan, eta lehenengo buelta oso lasaia junda, ez da ezer gertatu, eta gero lortu du aroa eskapadan sartzia, así que gu atzian oso lasai jungea eta oso ondo fartoko bat eta aroa jundialako eskapadan, eta hor ritmoa bastante lasaitu da, eta demora eukideu errekuperatzeko indarrak eta gero hurrengo subidak askartzio juteko, eta gero azkenengo bueltan hartarrapatu diteunean aroa eta Laura tope jo bertzian subidak, eta liernean aiarlak jodu atakia eta bere erruberan jutia lortu dut, eta gero moteldu danean azkenengo metrotan atakia lortu dut jotzia, eta bakarrik junaiz, baina gero januan ikusi eta atzetikan beste 3 zeto zela, eta hoien zai gelditu naiz behek irrela batzeko, eta ez teu lortu tartea hundikan iti, orduan Ola Berrira sartu geha beste zaketogei bat pertsona hola, eta Ola Berrin bai pentsatuta genekan hasieratikan atakia jo, eta nire ritmoan igotzia, eta saiatu naiz bakarrekan nio naiz Ola Berria, tartea ateat, ez dakizan bat ateaeten, baina tarte pixkat ateat, baina gero bajada eta gero januan puztu naiz asko, eta luze juntzain meta, eta gero atzetikan Valeria Balgonen netorre zait, eta horrele batzen jungea, eta beha januan oso ona da, eta bere erruberan juten ere nahiko lanekan, eta azkenean bigarren. Egia da, dagoeneko, maila ona erakutsi duzuela urtean zehar, 2 hilabete pasa dira demoraldia zezendunetik, urrengo astean Leharti bai. Bai, Leharti da urrengo astean, eta goguakin nago bintzat dakaten maila erakusteko, ze maila honian nahola konsideratzen naiz. Maila ona baino gehiago oso pozik nago, azkenengo karreretan oso sartuta nahola, eta aurreko urtean ez bezala, adibidez gaurko karreran oso sartuta ikusi naiz, eta denbora guztien aurrean, karreran segertatzen konturatzen, ze leheno enitzan askotaz konturatzen da subietan juten nintzen aurrea, orduan oain oso kontentu nago, bintzat aurrean nahola karrera ikusten, eta pelotoia gero eta gehiago amoldatzen. Zorionak, Eskerrik asko.